Bueno, pues estos días me ha tocado andar bastante por Eibar a cuenta de esta cuestión. La verdad es que no me ha parado por la calle ningún matrimonio de votantes del PSOE, como parece ser que es muy habitual, para darme su opinión sobre la situación política, pero sí he visto otras cosas también que, bueno, pues que me han llegado, ¿no? Viniendo de otra zona también con una amplia tradición industrial, justo enfrente de las instalaciones de Alfa hay un gran mural erakusten dituena historian zehar hor bertan egindako produktu ezberdinak, Eibarren egindako produktu ezberdinak, hor da agertzen dira eskopetak, motorrak, txirrindulak, eta justu Alfaren atearen parean dago marrazki hau. Josteko makina bat, guztiok identifikatzen duguna Alfa izenarekin, eta zoritxarrez, justu goian ikusten ez baduzue irakurriko dizuet, jartzen du pankarta horretan Alfa langilei errespetua. Zoritxarrez Alfako langileek eskatu behar dute errespetua eta beste gauza batzuk ere eskatu behar dituzte. Besteak beste, enpresaren egoeraren eta etorkizunaren inguruan informazioa, lanpostuak mantentzea, irterarik egon behar badira ez traumatikoak izatea, eskatzen dut ere instituzioei bitartekaritza lana egitea, inbertsore berriak bilatzeko eta eskatzen dute espekulazioa ekiditzea. Alfa izan da, lehen adierazudan moduan, euskal industrializazioaren ikonoetako bat, garai batean 2000 langile izatera heldu zena, gero 800 eta azken boladan 200 ere ez da heltzen, prozesuz prozesu junda enplegua galtzen. Langileek galdu dute gainera azken urteotan erosmen ahalmenaren laurden bat 2005-etik soldatak izoztuta daudelako. Eta zoritxarrez gainera Alfaren egoerak Eibarren eta Debabarrenan gertatzen ari den isladapen bat da. Debabarrenan populazioa galtzena, baina batez be Eibarren 3000 biztanle galdu dira azken 20 urten, eta agian 3000 ez du asko ematen, baina da populazioan 10%. Imaginatu dezagun EAen 225.000 pertsona joaten direla 20 urteotan. Benetako katastrofe bat, eta horren atzean dagoena da enplegu industrialaren galera. Eibarren soilik krisi ofizialaren garaian 2009-tik ona 2200 lanpostu industrialetik pasagara 1500era. Horrek esan nahi du 700 lanpostu industrial galdu direla Eibarren soilik azken 8 urtetan, eta horrek suposatzen du totalaren eren bat. Eta hori jasangaitza da. Eta gainera, orain krisia jotzen duenean bete-betean esan duan moduan industrializazioaren ikonoetako bat, uste dut guztiok deituta gaudela ahal dugun guztiak egitera eta tartean Jaurlaritza. Gauza batzuk gertatu direlako hemen, gertatu behar ez zirenak. Eta askotan esaten dugun moduan, egoera txar baten atzean kudeaketa txar bat dagoenean, itxaropenerako zirrikitu bat gelditzen zaigu, zeren eta kudeaketa hori zuzentzen aukera badago etorkizunari begira. Porque la gestión de Alfa ha sido mala. Porque se han vendido empresas rentables del grupo, porque se ha repartido, como se ha dicho antes, cuando había problemas de tesorería, un bonus de más de 2 millones entre los directivos. Directivos que tienen un coste de más de 100.000 euros por persona y año. Porque esta dirección ha roto la comunicación y las relaciones con los trabajadores, porque no han sido honestos y sinceros con los trabajadores y trabajadoras, porque han renunciado a invertir y a apostar por el futuro de la compañía, y se ha limitado a hacer una gestión especulativa de los activos. Beraz, uste dugu etorkizuna bilatu behar da, eta ez soilik denon ahotan dagoela sentidu positiboan aluminioan edo aeronautikaren atalean, baizik eta enpresaren osotasuna defendatu behar dugula. Automozioa indartzu da gure herrian, eta uste dugu posible izango dela inbertsore bat bilatzea ere automozioaren atala aurrera ateratzeko. Zordiogulako Alfari eta zordiogulako Eibarri eta Debabarrenari. Eskerrik asko, Casanova jauna. Tapia Anderea, zurea da hitza. Eskerrik asko, presidente Anderea. Atzetikan hasita Casanova jauna aipatu duzu Eibarrek zor duela eta enpresa honek zor diogula etorkizuna, eta ados nago. Eta hori izan da gure konpromisoa, nolabait langileekin elkartu geanean aurreko aste honetan, aurreko aste artean izan genuen bilera. Alde batetikan, bi gauza transmititu genizkien garrantzitsuak zirenak gure ikuspegitikan. Horrelako egoera batean garrantzitsua izaten da inbertsore bat etortzeko, aktibitate minimo bat egotea enpresa horretan, jarraipena izango duela eta bermatuta dagoela ikus dezan, eta zentzu horretan gainera gutxi gora bera langileen erdia, 145 ingurua ari dira lanean hori bermatzen saiatzen, eta beste alde batetikan baita ere beraiek eskatuta
Eta gure intentzioa hori da, administradore konkursala izendatzen danean, berarekin jarriko gea harremanetan, beti egiten dugun bezala, gure disposizioa aurkezteko. Zertarako, inbersorien bila ibiltzeko, berarekin batera, bera ere ibiltzen dalako. Eta gure asmoa da, hain zuzen ere, hori, bilatzea norbait, enpresa hori aurreratu delako duena. Eta albaldin bada enplegu guztiak mantendu, noski hori izango da gure helburua. Eta norbait atera behar baldin badu, ahalik eta neurri traumatikoak erabili gabe eta ahalik eta ondoen egitea. Beti hori izaten da gure helburua eta kasu honetan ere bai. Eta langileekin hori izan hartu genuen konpromisoa. Elkarrei informazioa pasatzea, komunikatuta egotea, eta hori izatea, Alfaren etorkizuna nolabait bermatuko duena. Kasu honetan, aipatu duzun bezala, aeronautikan agian errazago da, automozioan komplikatuagoa, baina erabakiak hartzen direnean kudeaketakoak ere hori interesgarria izaten da ondo aipatzea. Beraz, nik uste dut hor adostasuna badugula bai langileekin eta kasu honetan jarri behar ditugun neurriekin, eta hori izango da gure eginkizuna, orain arte izan den bezala, baina orain indar gehiagorekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Tapia anderea. Gai zerrendako 13. puntua interpelazioa Carmelo Barrio Baroja